herriz herri, jaialdez jaialdi eta lokalez lokal ibili da ailaketen furgoneta. Guztira, 2000 eta an ama 2000 pertsona baino gehiago kera mandituzte drogak bertara. Kontsumitu baino lehenago, aztertzera. Ama 2 sustantzia berri antze mandituzte, eta horietako bati garrantzia berezia eman diote. PM-ari. Anfetamina lagin batzuetan topatu dute. Sustantzia honet tosikotasuna eta bere alako ondorioak direla eta gaude erne. Ez jakintasuna, kasu honetan, arrisku handiagoan bilakatzen da. Gogoratu nahi dugu, analiziaren bitartez, ekidin dugula ez jakintasuna. Horrez gain, orain artean ez bezala, ketamina ere nahastuta ageri dela azaldu dute. Hau da, orain arte, ia sustantzia puru bezala iristen zen kontsumitzaiaaren gana. Eta azterdutako laginetan, euneko berrogeita mabosteko purutasuna sojik aurkitu dute. Aurrek urteetan ketamina laginek ia ez zuten aizuntzailerik aurten aldiz, euneko berrogeita amabostak adulteratuak zeuden. Besteak beste, kreatina proteinarekin ageri da. Kreatina, gimnasioetan muskulatura garatzeko erabilioi da. Albaiteritzen erabiltzen den beste produktu bat ere leba misola da. Kasu askotan topatu dute bestelako drogekin nasturik, kokainarekin batik bat. Kokaina lagine, lautik iru leba adulteratuak daude. Aurrek urteetan, lautik bakarra, aizuntzaile hau zeukaten. Ketamina bezala, albaiteritzan erabiltzen den beste produktu bat ere leba misola da. Kasu askotan topatu dute bestelako drogekin nasturik, kokainarekin batik bat. Kafeina, eroina, jatxisa, marihuana, sustantzia gehiago aztertu badituzte ere, horiek izan dira arreta piztu dutenak. Produktu berrien agerpenaren zergatien artean, kimikaren aurrerakuntzak eta interneten erabilera ipatu dituzte. Izan ere, webgune asko keskaintzen dute droga erosteko aukera. Kontsumo kopuruari dagokionez, krisiaren ondorioz, jende askok droga merkeagoetara jotzeko ohitura hartu duela azaldu dute. Alkolera esaterako. Duela amar urte sortu zen ailaket, sustantzia arriskutsuak detektatzeko asmoz. Azaroan, Europako kontxeioaren Pompidou Award saria eskuratu zuten. Egun, egoitza bakarra gazteizen badute ere, euren asmoa Bilbo eta Donostian ere bana irekitzea da.